Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, nor naizen baneki antzezlanari buruz hitz egiteko Maialen Diaz eta Oier Zuniga izango ditugu. Elkarrizketa sakona izango da, beraz ez galdu. Horren aurretik has gaitezen gaurko efemerideekin. 1784ko martxoaren 3an, Sara, Itsasu eta Azkaineko herritar guztiak eta Ezpeleta, Ainoa, Zuraide, Kanbo eta Makeako susmagarriak deserriratzeko agindua eman zuten Pinak eta Kabainak agintariek Parisen. Frantziako iraultzak Ipar Euskal Herrian izan zuen harrera eskasa zela eta erlijioaren eta euskararen aurkako ekintzengatik, batik bat, aginte iraultzaileak neurriak hartu zituzten. Fanatismo eta sineskeria leporatuta, 4.000 eta 10.000 pertsona artean, haur zein adineko, osasuntsu zein gaixo, deserriratu zituzten, eta haien ondasunak lapurtu. Biziraun zutenek irailean beren herrietara itzultzean ondasunak lapurtu zizkietela ikusi zuten. 1976ko egun berean, Espainiako poliziak 5 langile hil eta 100 zauritu zituen tiroz Gasteizen. Greba orokorra deituta zegoen eta 100 langile Zaramagako erizan zeuden elkartuta. Poliziak gas negar eragilea jaurti zuen barnera eta han zeudenak kalera ateratzen hasi zirenean tiro egin zieten. Polizien irrati seinalea sintonizatu eta grabatu zuen norbaitek. Dokumentatuta utziz nola aitortu zuten ondorengoa. Esaiozu Salinasi, historiako jipoirik handienari gure ekarpena egin diogula. 3 urteren ondoren, 1979an, Soriako kartzelan zeuden 23 euskal presok zainak moztu zituzten. Dispertsioa eta kartzelan jasaten zituzten erasoen aurkako ekitzea izan zen. Haietako batzuk gose greban zeuden beste preso batzuekin batera. Sekulako odolputzua eragin zuten, polizia batek konortea galtzeraino. Euskal Herriko hainbat lekutan poliziarekin istiluak izan ziren Soriako presoen alde antolatutako protestetan. Azkenik, 1985ko martxoaren 3an, Erresuma Batuko mehatzarien greba historikoa amaitu zen, langileen porrotarekin. Mehatzarien Batasun Nazionala sindikatuko 100.000 kidek urtebete eutsi zioten grebari, beren familia eta elkartasun sarei esker besteak beste. Guztira, 11.000 atxilotu eta 5 hildako izan ziren. Thatcherren gobernuak gerra zikina erabili zuen langile klasearen sektore militanteena zapaltzeko. Baita lortu ere. Thatcherren garaipenak lan antolamenduaren kontrola eta gizartearen berrantolaketa neoliberalari ateak parez pare zabaldu zizkion. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Asteazkenean, Kondestableko zibiboxean baita ere, Oteiza ieslerroak hitzaldietan, Jugando con Oteiza, Kapi Corrales Rodrigañezen eskutik arratsaldeko 7. Martxoaren 5ean, ostegunean, hitzaldi irisgarria euskeraz. Sarasate pasealekua, historia eta modernitatea, 3. Ponpeloko zibiboxean. Ostiralean, Iturramako zibiboxean, Femkultur zikloaren barruan, dantza, antzerkia, umorea eta musika zuzenean Mar Gomezen eskutik, arratsaldeko 7. Larunbatean, Femkulturen barruan, Silvia Batetek erkas dantza ikuskizuna eskainiko du 7. Iturramako zibiboxean. Eta igandean, leku berean baino goizeko 10 eta 12 En Movimiento ikuskizuna egingo du. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Trumpek ohartarazi du Iranen gerra behar denaina luzatuko dela. Lehenengo puntuan, AEBen ofentsibak ekialde hurbilak urteetan izan duen eskualdeko krisi handiena ireki du. Bigarren puntuan, gatazkak Irango mugak gainditzen ditu Libanora eta Persiar golkora iristeko. Hirugarren puntuan, Zipreko base britaniar bati egindako eraso iraniar batek segurtasun europearra frogatzen du. Argazki nagusian, 3 iraniar moto batean Teheraneko Gandhi ospitalen aurretik pasatzen dira, larunbateko erasoak suntsituta. Honen titularrean,
igoaldi belikoak gasaren prezioa 150 igo du eta Brent kupela $80 iritsi da. Eskuineko berrietan, hurrengo ikasturteak 4.617 ikasle izango ditu eta ratioak jaitsi egingo dira. Jarraian, Iruñea kalera irtengo da igande honetan erasoak iraunarazten dituen sistema baten aurka. Azpian, Nafarroak beste 60.000 behiak dermatosiaren aurka txertatzea eskatzen du. Azkenik, Brauliok kontratua berritzen du Osasunarekin 2029 arte. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Gerra zabaldu egiten da eta Trumpek eraso olatu handi baten abisua ematen du. Bigarrenean, Nafarrak Persiar golkoan, hainbat kirolariren eta ingeniari baten testigantzak. Irudi nagusian, Kondestabeko Zibiboxean festivaleko lehen jardunaldia itxi zuen biolin ikasleen kontzertuko une bat. Honen lerroburua, biolin festa Iruñean. Instrumentu honi eta Sarasateri zuzendutako aste bat hasi da, Diario de Navarra fundazioaren ekimen bat. Eskuineko berrietan, hezkuntzak ez du eskolen itxiera aurre ikusten jaiotze tasa jetxiarren. Ondoren, Zapaterok uko egiten dio Senatuan Venezuelarekin negozioak egin izanari. Goiko berrietan, Caritaseko tombola baluarteko plazara. Bestetik, Ana Mariren eskutik 76 urteren ondoren. Azkenik, Brauliok Osasunan jarraituko du 2029 arte. Berria egunkarian, aldiz, honela dio lerroburuak. Israelek Libanori ere eraso dio, eta ekialde hurbil osoan gogortu da gatazka. Lehenengo puntuan, 3. eguna bete du AEBek eta Israelek Iraren aurka hasi duten erasoaldiak, eta jada 11 herrialdetan izan dira zuzeneko erasoak, Iranetik hasi eta Zipreraino. Bigarrenean, Iranek energia hornidura arriskuan jarrita erantzun du. Gasaren prezioa 135 garestitu da Europan, eta Brent upela 106tik gora nazioarteko merkatuetan. Argazki nagusian, Israelen bombardaketa bat Beiruten kanpoaldeko Burj el Barajne udalerrian atzo. Beheko berrietan, Madrilek nolabaiteko aitortza egingo die martxoaren 3ko biktimei. Ondoan, Imanol Alvarezek dio, saiatu dira nik konbentzitzen, baina ez dut iritzi aldatu. Azkenik, Sara Zozaia musikariaren hitzetan. Ez dakit oso ongi zer eragiten duen nire musikak, baina badakit zein den ura egitearen intentzioa. Goiko berrietan, makina erreminta, pizgarriak eta kezkak bihurteko azokan. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. AEBek ofentsiba luze bat aurreratzen dute eta tentsioa areagotzen du golkoan. Trumpek bere promesak hausten ditu eta Iranen aurkako gerra luzatu daitekeela esan du, lurreko tropak gehituz. AEBen eta Israelen erasoek dagoeneko 100 hildako zibil utzi dituzte. Argazki nagusian, Macronek militarizazio nuklear europearra handitzen du. AEBen eta Israelen erasoen aurretik planifikatutako diskurtso batean, lehendakari frantsesak Emmanuel Macronek disuasio nuklearra Europako segurtasun politikaren ardatzean kokatu zuen, ojiba gehiago eta itsaspeko ontzi frantses baten berri ematerakoan. Ezkerreko berrietan, martxoaren 3, gehigarri berezia, Gasteizko herriak ahaztu ez duen eguna. Azpian, Iñaki Iriondoren analisia. Zenbat bakuna eman dira gaizki? Beheko berrietan, 2 urtekoa, industria jasangarriago baten alde. Bestetik, Alvarezek pausu bat ematen du alde batera beraberan. Euskal Herria irrateari dagokionez, honela diote berriek. Lisabe Belasko, historialaria. Kontzientzia sortu eta gizartearen antolakuntza beharrezkoa da ultraeskuinari aurre egiteko. Ultraeskuinaren mezuak nondik datozen eta zertarako ezagutzea garrantzitsua da Lisabe Belaskorentzat. Sinestea boterera iristen aldirela arriskutsua izan daitekeela dio. Gizartearen presioak garrantzia du historian, aldaketak eman edo gelditzeko gakoa dira. Antolatzeak sekulako garrantzia du,
adieraztea badela indarra eta badirela bestelako iritziak eta pertsonak, eta horiek ere kontuan hartu behar direla, adierazi du. Eskuineko berrietan, goian, Ziga pintorea, gizakiaren egia eta arima, oleoan. Javier Ziga pintorearen bilduma, Iruñeko Pompelo Zibibox arte aretoan dago ikusgai. Erakusketa zabal honek 133 margolan ditu, eta askotariko gaiak eta teknikak biltzen ditu. Sortzaile iruindarraren ibilbide pertsonala eta artistikoa ezagutzeko aukera paregabea da. Iruñean jaio eta hil zen, 1877 eta 1960. Margolari aritu zen, zinegotzi abertzale izan zen eta hiriko kultur bizitza dinamizatu zuen. Behean, Heriotzak Eduardo du izena, ikuskizuna eta Senegaleko dantzak geltokiko martxoko agendan. Geldiunea eta iluntza dantzaldiak, ziklo berriak martxan jarriko ditu geltokik hilabete honetan zehar. Etxe bakoitza bakarra da, hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eusen. Bueno, ongi etorri eta kaixo, Maialen eta Oier, zer moduz? Ongi. Bai, gustora hemen egoteaz. Bueno, gaurkoan, etorri zerate nor naizen baneki, antzeslana pixka bat orkestera eta kontatzera pixka bat. Horren aurretik, kontaidazu pixka bat nortzuk zeraten eta zer egiten duzuen, eta zein den pixka bat zuen papeta gaur aurkeztuko bezuten horretan. Nora hasiko da. Hasi. Bai, bueno, ni Maialen naiz, aktore, antzerkigile eta gero artezitzailea ere bai. Eta kasu hontan, ikuskizun hontan, aktore nabil nor naizen baneki ikuskizunean. Oierrekin batera. Eta ni Oier naiz, eta antzeslea, antzerkigilea, eta nor naizen banekin ere bai, antzesletako bat, 7 aktore gara, eta horietako 2 etorri gara gaur hona. Gero pixka sakonduko dugu gehiago zuen pertsonaietan, baina lehenik eta pixkat laburki nola azalduko zenukete nor naizen baneki? Nor naizen baneki, bada, premisa oso zuzena da eta antzokia eraitsiko dute, eta beraz aztarna arkeologikoak agertu dira, eta badator indusketa talde bat, bertan zer topatuko duten investigatzera edo indusketa hori egitera. Eta indusketa horrekin batera agertuko dira elementu ezberdinak zeinak eginen diguten atzera jauzia gure herriaren, Euskal Herriaren eta gure hizkuntzaren azken 2000 urtetako ibilbidea ikusteko, ez. Beraz izanen dugu antzeslanean orainaldia eta iragana etengabeko nahasketa batean. Bai, eta horri gehituta, gertatzen da, iraganarekin jolasteak badituela bere ondorioak orainean. Hau da, pertsonaiek haien bizipenen inguruko berrirakurketa bat eginen dute iraganari begira. Azkenean, iraganeak konfiguratzen gaitu eta hortaz, pertsonaiek beste perspektiba batzuk jasotzen dituzte, spoilerrik egin gabe, haien bizitzekiko. Iruditzen zait dela nahiko gai, antzerki mundua gutxi ezagutzen dut, baina iruditzen zait originala gutxienez, eta gian pixkat korapilatxua ere bai. Ideia nondik dator? Nondik sortzen da edo inspirazioa nondik jasotzen da? Simon Fuchsek aipatuta, zuzendariak, pixkat irulegiko eskuaren bueltan egon zen, euskal kulturaren mozkorraldia horren bueltan eman zen, ez? Ikusita, zelako beharra eta desira ditugun iraganeko ikurrak jasotzeko eta nori izan ginen gogoratzeko. Eta alta, horren arira ere eman ziren interpretazio ezberdinekin eta pixkat ari horri tiratuta sortu zen ideia. Azken finean hori da pixka bat, omendu edo oholtzara ekarri nahi izan dutena Arkaitzkanok eta Simon Fuchsek beraiek idatzi dute antzeslana. Eta bada,
arkeologia talde honek topatuko du Irulegiko eskuaren antzeko objektu bat, ez? Eta horrek estandaraziko ditu Maialenek esan duen bezala, bertan indusketan ari diren pertsonaia hoien bizitzak eta penak eta kezkak eta pozak ere bai, ez? Edo desirak. Eta pixkat hori izan zen ere Irulegiko eskuak gure komunitatean eta Euskaldunon komunitatean eragin zuen mozkorraldi edo zerako hori, ez? Orduan, hori oholtzara eraman dugu edo ideia hori edo unibertso hori edo esentzazio horiek oholtzara eraman ditugu bai. Eta izenburua, alde batetik galdetu nahi zuet nola lotzen den gaiarekin, baina beste alde batetik ere iruditzen zait nor naizen baneki dagoela idatzita ere modu pixka bat diferentean, ez da nor naizen baneki iraganean baldintzatuta. Bai, baldintzazko perpausa polit bat dugu, ez, izenburuan, eta arraroa da, ze normalki antzeslanetan ez oso kontundenteak izaten dira izenburuak. Kasu honetan uste dut hori zalantza jarri nahi dugula ere bai, ez, edo galdera pausatu publikoan. Uste dut antzerkia ere horretarako oso baliogarria dela. Ez bakarrik erantzun borobilak emateko, eta gehienetan ez dira ematen antzerkian, baizik eta lehioak irekitzeko galdera hoiei, ez? Eta askotan pentsatzen dugu, edo ziurtasun osoz pentsatzen dugu nor garen, edo horrela adierazi nahi dugu, baina fondoan eta gure barnean ere bai zalantza handiak ditugu. Nor garen, nondik gatoz, zerk egikaritzen gaituen, gure baitan zenbat gauza pasatzen diren, zenbat emozio, zenbat ideia, zenbat bizipen, eta zentzu horretan pixkat kolektibora eraman da gu hori nor garen, ez? Euskaldunok zer garen, nondik gatozen, eta askotan gara nahasmasa baten ondorioa, ez? Eta uste dut zalantza horrekin edo galdera horrekin hor pausatzen dugula. Bai, oso fina iruditu zait baldintzazko perpausa aipatzearena, ze finean nik uste dut antzeslanak hori jorratzen duela, ez? Nola iraganak edo ze puntutaraino baldintzatzen gaituen. Herri bezala bizi izan ditugunak, familiarki bizi izan ditugunak, nola nahi gabe inkonstiente individual eta kolektiboan dauden mugarri batzuk geratzen zaizkigunak eta sineskera batzuetara eramaten gaituztenak, ez? Hortaz, pixkat gure pentsatzeko egitura horietan murgiltzera gonbidatzen gaitu eta pentsatzera zergatik pentsatzen ditut gauzak pentsatzen dituen moduan, ez? Aurrekari egon dira hori konfiguratu dituztenak, bai. Zuei ere pertsona bezala pentsarazi dizue, nor zeraten edo nor zeraten bazen egite? Bai, gure ofizioan, zorionez, antzerkian, uste dut etengabeko galdera bat dugula, ez? Antzerkigileok hor nor garen, zer garen, nondik gatozen. Eta beraz, antzeslan honekin uste dut beste kapa bat, ez, gehitu diogula. Inoiz baino hobe esan da, ez, kapa bat, arkeologian bezala, ez, nola indusketan nola egiten diren kapaz kapa. Eta uste dut antzeslan honekin posibilitatea mendigula ere, zentzu horretan begiratzeko gure hiztun komunitateari, Euskal Herriari, Euskaldunoi eta arreta jartzeko horretan. Baina berriz diot, uste dut gure ofizioan antzerkian ni behintzat, ez, pertsonai bakoitzeko, antzeslan bakoitzeko, proiektu bakoitzeko zerbaitek kitzikatzen dit eta zalantzak nor naizen, nondik natozen, zer naizen benetan, uste dut hor etengabeko galdera bat dela. Bai, eta, niretzat, zurekin ados nago, azkenean prozesu bakoitza galdera batzuk irekitzen dizkizu pertsonalki, eta berazgarria da kasu guztietan, ez? Preseski hontan Euskal identitate eta kulturari buruzko hausnarketa asko ireki dizkit niri, eta gero publikoarekin harremanetan ontzen direnak, ez? Baduko aukera gero publikoaren iritzi, bizipen edo feedbacka jasotzeko, zuzenekoan edo eta emanaldiaren ostean QR baten bidez. Eta, kuriosoa da ikustea ze beharra daukagun elkarren historia elkarrekin pentsatzeko eta
eta barduretaz ere aritzeko, bai, oso niretzat aberasgarria izan da hori, bai. Zendo publikoa aipatu duzula Maialen. Nori zuzenduta doa? Badago publiko zehatzen bat, edo orokorrean eginda pixka bat egin nahi zelako, eta... Ez da galdera ona. Azteko euskal publikoari zuzenduta dago, euskara hutsean aritzen garelako. Eta zentzu hortan, nik uste dut publiko helduarentzat dela ikuskizuna, gazte helduentzat, ere bai, jorratzen diren gaiak potenteak direlako. Eta testu inguru historiko pixkaten beharra daukalako, nik uste dut bere osotasunean ulertzeko, baina ere hainbat gairuza dituenez, nik uste dut edozein interpelatzen alduela. Etorri izan dira Euskaldun peto-petoak ez direnak eta gozatu dituztenak, bisualki oso potentea delako eta xumeki esango dut, egiten dugun jokoak plastikoki eta fisikoki asko adierazten baitu kontatzen ari garena, hortaz beste leku batzuetatik ere ukitzen aldugu publikoa. Beraz, Euskaldunentzat, baina oso zentzu zabalean. Eta ere orain pentsatuta, Euskaldunak ez diren batzuk etorri dira, senideak lagunak, eta baten batek esaten zuen, ez ditut hitzak ulertu, baina uste dut ulertu dudala. Eta hor bada zerbait, ez? Hortaz, Hor badezu emeritoa, imaginatzen, antzeslariek, ulertu baldin badute hitzik ulertu gabe. Bai. Antzerkiak horretarako aukera ematen digu ere bai, ez? Hitzak inportantzia handia du antzerkian, baina ez bakarrik hitzak. Eta Maialenek aipatu duen bezala, uste dute nor naizen banekin, proposamen oso sendoa da, bai hitzen aldetik, baina bai proposamen estetiko oso potentea du, ez? Eta jokoa, aktorin jokoa, jantziek, kantuak ditugu ere bai, argiek, guzti horrek geruza ezberdinak ezartzen ditu eta adierazkortasun geruza horiek, uste dut, modu oso ezberdinetan heldu daitezkela publikoarengana. Beraz, ni ados nago euskaldunentzat eta behintzat euskara maitatu eta euskaratik gertu daudenentzat ere bai, nahiz eta hizkuntza erabiliez edo jakinez. Eta hortan pixka sakontzearren, zuk aipatu bezala, kantuek presentzia handi eta potentea daukate. Eta, horrelako gai handietan sartzen garenean, kantatzen ditugunek ematen diote nire iritziz emanaldiari olako arnasgune emozional bat. Hau da, badira kantu batzuk zeinetan ez dituzun hitzak ulertu behar, konprenitzeko airean dagoen hori. Eta nik uste dut horrek ere, gai hauetan sartzen garenean, oso ongi orekatzen edo balantzatzen duena kontatzen ari garen guztia. Inoiz, antzesle bezala lanik ez baldin badukazue, saltzaile bezala badaukazue lana seguro, Eskerrik asko. Aipatzen dituzuen gaiak eta nahiko filosofikoak ere badira. Zehazki badago zerbait publikoari pentsarazi nahi diozuena, edo, artistek askotan esaten dute, ez hau da norberak bere interpretazioa egiteko, edo badago zerbait zehazki pentsarazi nahi diozuena? Nik uste dut Arkaitzek eta Ximonek, haiek idatzi baitute testua, gai ezberdin asko ireki izan nahi dituztela, eta gero guk aktore bezala gure jokoarekin osatzen ditugu, bakoitzak bere subjektibitatetik, ez? Baina nik uste dut hori identitatearen eta gertakari historiko-politikoen arteko lotuneak aztertzea, aztertzea baino haien inguruko barne galdeketa bat irekitzea dela asmoetako bat. Batzutan nire iritziz, pentsamendu historikoan sartzen garenean sentsibilitate batetik egiten da, baina hori antzerkitik, gorputzetik, emoziotik eta historio konkretuetatik pasatzea, historiari beste alderdi batetatik begiratzea ahalbidetzen dugu. Eta gero, fikzionatuta dauden gauzek ere, pixkat bihotzak ukitzeko aukera ematen digu, modu oso zuzenean. Iruditzen zait, antzerkian egiten duzuen arkeologia lan horrek ere baduela gaurkotasuna. Atzera begiratzeko beste modu bat eta atzera begiratzeak oraina baldintzatzen duela. Hori nola planteatzen da gaur egun gauden gizartean? Oso galdera pertinentea eta uste dut oso ariketa aproposa dela, ez? Bizi gara ziurrenik orainari eta etorkizun faltsu bati begiratzen dion gizarte batean, soilik, eta lehen aipatu dugun bezala iraganak modu batean ala bestean konfiguratzen gaitu, ez? Konfiguratzen gaitu nondik gatozen, non jaio garen, non
ezi garen, nola ezi garen, eta ze baldintza kulturalek ere gauzatu gaituzten, ez? Eta guzti horiek sortu dira iragan batetik. Orain, iragan hori inoiz ez da finkoa eta askotan ez da uste dugun bezain idealizatuta, ez? Ze herri bat, hau Arkaitzek aipatzen zuen asko, ez? Herri bat konfiguratzen da, edo herri baten nortasuna konfiguratua izan da bi alderdiengatik, ez? Odola, hau da, oinordekoen oinordekoak gara, beraz herri bat osatzen dugu, eta lurraldea, ez? Eta lurraldea beti disputatua izan da, ez? Gerren bidez, konkisten bidez, eta gure herrian hori inoiz baino presenteago dugu Euskal Herrian, ez? Konkistatuak izan garen herri bat gara, komunitate bat, baina konkistatzaileak ere izan gara. Noraino izan garen konkistatuak eta konkistatzaileak, zer konkistatu diguten lurraldeaz aparte, zer ebatzi diguten, zer ebatzi dugun. Eta guzti horri begiratzea uste dut oso importantea dela gaur egungo panoraman eta munduan oso modu gordinean ikusten dugulako, ez? Egun batetik bestera presidenteak kapturatzen dituzte, sekuestratzen dituzte, inbaditzen dituzte herrialdeak eta konfiguratzen dira batean beste realitate batzuk, ez? Beraz, uste duguna garela eta oso irmoa dena, egun batetik bestera alde egin dezake, ez? Eta uste dut pertinentea dela arkeologian bezala, hautsa kendu, lurra kendu eta ezurretaraino ikusi zer dagoen, ez? Dagoeneko egin dituzue emanaldi batzuk, pasaden urtean aurkeztutakoa da okerrez banago. Zein izan da publikoaren erantzuna? Gustatu zaiotze, gustatu, ulertu dute, ez dute ulertu? Publikoa azkenean banako osaturiko jende saldo handi bat denean, denetarik egon da, oro har oso erantzun positiboa jaso izan dugu. Jendeak aipatzen edo azpimarratzen duen gauzetariko bada, oso potentea dela, eduki aldetik, ausarta ere, gai ezberdin asko jorratzen direlako. Xumeki ere esango dut, aktoreok ere, 7 gaude holtza gainean, gehi talde teknikoa, gehi zuzendaritza, ekoizpena talde handi bat gara, baina nik uste dut barne mailan ere daukagun giro hori islatzen dela eta hori somatzen da, antzezlan bat ikusterakoan. Deno jarri baitugu bihotza eta gorputza historiaren mesedetan, ez? Eta hori, aipatu hori da. Bai, oso proposamen potentea da, nik uste dut inor ez duela indiferente uzten, eta kriston lan eszenikoa da, maila guztietan. Maialenek aipatu bezala oso aktore talde sendoa dago, eta ongi dago guk esateare bai. Esan dezaguz, Montres, hor gure izerdia eta atxa uzten dugu eszenatokian, 2 orduz, baina gainontzeko guztia ere oso potentea da eta oso maila handiko antzezlana da. Eta hori heldu zaigu ere publikoaren partetik. Noski, gehienetan hurbiltzen zaizkizunak dira oso ongi pasa dutenak eta disfrutatu dutenak, ez? Gutxitan, baina heldu zaizkigu ere, iritzi, nik gehiago zehaztuko nuke hau edo bestea, ez? Beti daude kritikoagoak diren begiak, ez? Edo begiradak. Baina oro har uste dut oso sentsazio potenteak uzten dituela publikoarengan, aipatu bezala oso gai sakonak eta bide asko irekitzen dituelako hausnarketarako eta norbanako bakoitzari tokatzen zaio leku ezberdin batetik, ez? Eta inor oso gutxi uste dute aterako direla ezer ukitu ez dienak. Gora aipatu duzue antzezle taldea, eta hor pixka bat hitz egin nahi nuen horri buruz, nolakoa izan da prestakuntza, nolakoa izan da giroa? Labur esan da oso polita. Bai, holtzan 7 gaude, Aline Etxebarri, Garoa Bugaio, Manes Fuchs, Ramon Agirre eta Nafar, iruindarrak, hobe esan da, Oier Zunigani eta Idoia Tapia. Eta, talde teknikoan beste inbesteak, kronika taldekoak, graipatuko ditugu beste guztiak. Eta oso polita izan da, hasieratik irakurketa prozesu bat egin genuelako,
Simon eta Arkaitzek idatzitako testuaren bueltan, pixkat denok elkarrekin ikusteko zenolako gauzak pizten zizkigun, nondik nora eraman, eta gero egonaldi batzuk egin genituen. Oroar, okerez banaiz, 7 asteren buelta izan ziren. Eta hor, modu intensiboan lanean egon ginen, paperean zegoenean gorputzetara pasatzeko. Bai, goxo izan da, lan potente eta... Erruz egin dugu lan, iazki hori ezin zaigu ukatu eta evidentzia bada. Oso ederra da, arte dramak eta xutek beti planteatzen dute horrelako, edo orain arte behintzat horrelako sorkuntza prozesu bat, non egonaldien bidez, hau da, astebete, ekipo guztia sartzen gara buru belarri, goizta arratsalde antzokian, paperean dagoen hori gorpuzteko, eta altxarazteko. Eta horrek uste dut ematen duela lan asko da, neke asko da, konbibentzia asko da, baina horrek gero emaitza oso ona ematen du, oso talde trinkoa eta irmoa sortzen duelako, eta lehen aipatu dugun bezala hori oholtzan ikusten da eta jendeak ikusten du eta eskertzen du. Eta imaginatzen dut, zuek ere nabaritzen duzuela, eta, hasi aurretik aipatu dugu eta galdetu nahi nizuen, horrelako talde on batean, sendo batean egoteak ere, ez ustekoak daude momentuan, improvisatzerako garaian ere lagunduko dizuela. Iruditzen zait, esan dizuen, niretzako improvisazioa da zuek dezuen gauza ikaragarrienetako bat, baina imaginatzen horrelako talde batek ere lagunduko duela. Bai, azkenean nik uste dut lortu dugula konfiantza handia egotea taldean, eta badakigu oholtzan zer beti gertatzen dira, emanaldi bakoitza ezberdina da, emanaldi bakoitzean mugitzen dira gauzak, gu ez gaude berdin, publikoa ez dago berdin, espazioa ez da beti espazio bera, eta guzti horrek gauza txikiak ematen badute ere, batean aldarazi dezakete estena bat, sekuentzia bat, gure arteko harreman bat, baina uste dut oso talde irmoa garenez berehala elkar ulertzen dugula, berehala dakigula zer gertatzen ari zaigun, edo zer gertatzen ari zaigun besteari, eta badakigu historiari mesede eginez hortik ateratzen eta kontatu behar duguna kontatzen. Beraz, norbaiti ahaztu egiten baldin bazaio esan beharreko esaldia, edo ahaztu egiten baldin bazaio jantzi bat hartzea, edo badakigu txaluparekin aurrera joan behar dugula, eta hori da gure lana ere bai, oraingoa eta orain eta hemen publikoari ematea kontatu behar diogun historia eta kontatzea ala moduz, Eta hor, improvisaziorako tarte gutxi izaten dugu, egiazki oso ongien grasatuta dugu ikuskizuna, baina egin behar denean, uste dute iztinara botatzen garela. Bai, baina nizurekin ados nago, ze finean, naiz eta hainbat alditan eman dugun zuzenekoaren artea da gurea. Hortaz, egun bakoitza berria da eta naiz eta hitz berdinak esan, inoiz ez gaude berdin. Hortaz, beti badago elkarri begiratzeko joera bat, ikusteko nola zaudezu, honek ez du eguna, aurrera, pixkat elkarrekin egoteak ahalbidetzen digu pixkat presente egote hori. Ze finean bakoitza berera baldin badua, badat zerbait ez dena. Ezinezkoa da bakoitza berera jutea, ezta? Bai, eta lan egiteko molde honek, sortzen duelako barneko esio bat, ahalbidetzen diguna jokoan eta presente eta gozamenean egotea. Eta zuzendariekin zer moduz? Batzuetan izaten dira zuzendariak horrela pixka bat zoroagoak edo batzuetan zailagoak ulertzeko zer moduz? Oso ongi esango nuke nik. Simonek badauka lanari heltzeko nire iritziz oso zorrotza zentzurik onenean, konpromezuarekin eta lantalde guztia respetuan distratatuz, eta niretzat bi funtsezko gauzak dira edozein lanetan, baina gurean are gehiago. Ze bihotza jarri behar baduzu leku zaurgarrietan sartu, ezinbestekoa da jakitea egitura bat dagoela, kanpoan zaintzen dago norbait, eta pixkat guztiari begira dago norbait, ez? Bai, ni oso gustatu dago naiz. Bai, uste dut, importantea dela konfiatzea askotan kanpoan dagoen begirada horretan, eta hori da zuzendaritza baten papera.
konfiantza hori ere transmititzea. Hau da, Maialenek aipatu duen bezala, aktoreok sartzen gara, leku oso zaurgarrietan eta askotan hor zainduta egotea eta jakitea kanpotik norbaitek badakiela bide onera joango dela guzti hori, konfiantza asko ematen du. Eta uste dut Simon Fuchsek baduela balore handi bat eta da bera ere aktorea dela. Eta aktoreekin uste dut oso ongi dakiela lan egiten. Badaki aktore bakoitzak zer behar duen bere onena emateko, eta uste dut horren isla nor naizen banekin oso agerikoa dela, oso talde trinkoa gaudelako, eta aktoreetako bakoitzak oso ongi betetzen dugulako emanaldiak edo funtzioak behar duena. Aipatu duzue baita ere, estetika proposamena ere potentea dela, ez dakit spoilerra handia egiten duen edo ez, baina zer dauka berezia musikak, argiztapenak, dituzu kantuak ere bai, ez dakit dekorazioak. Nik uste dut argiztapena dela, hola, seinalatzeko gauza bat, zeren Akronikako taldekideek egin baitute kriston proposamena. Pentsa, 2000 urteetatik zehar bidaiatzen garela, eta horrek eskatzen ditu oso kodigo argiak jakiteko hemen gaude, hemen gaude, hemen gaude, eta gure kideek egin dute olako diseinu niritziz eder eta oso argiki markatzen dituenak bi aldaketa hauek. Hortaz, spoiler gehiagirik egin gabe, baina jendeak ere azpimarratzen du, ez? Azkenean, beste lenguaia bat da argia, eta beste bat da musika, eta oso ongi zaindu eta tratatuak daude, eta nik uste dut horrek ere kriston pila laguntzen diola ikuskizunari bai. Bai, zaila zen, indusketa batean gaudela adieraztea, teatroa aldi oro zulatu gabe, ez? Orduan horretan, antzerkiaren magiak ematen digu aukera imaginazioa erabiltzeko eta espazialki ere bideiatzeko, baina elementu asko eta dauzkagun kapa guztiek are sakonagoa bilakatzen dute hori, ez? Aipatu bezala ez dugu, espazio hutsa ikusiko du jendeak, eta argiztapenarekin eta laser argiekin bidaiatuko dugu eta eraikiko dira indusketariek bisitatzen dituzten garai guzti horiek, ez? Horretaz gain uste dut soinuak oso importantzia handia duela, ze oharkabean sartzen den mapa sonoro bat izanen dugu eta badugu antzezlanean, Xabier Erkitziak ondutakoa, eta asko laguntzen du batean unibertso guzti horietan gutxinaka sartzen eta ohartu orduko atmosfera oso konkretuetan sartuta zaude. Eta badakigu soinuek eta musikak oro har emozioei bidaiatzen asko laguntzen diela. Eta beste kapak jantziak, kantuak aipatu ditugu, zer litzateke gure herriko historia, gure kantuak gabe, ez? Oso lotuta dago Euskaldunon historia eta Euskaldunon idiosinkrazia hori ez kantuei, ez? Eta ez bakarrik ederrak edo gozatzeko edo politak direlako, baizik eta kontatu dutelako gure historia, ez? Eta horrek ere, presentzia handia du antzezlanean eta laguntzen digu beraz. Uste dut kapa guztiek, ez? Geruzaz geruza lortzen dutela antzezlanean emozio guzti horiek helaraztea. Bai, eta barkatu, kantuaz aritu zarela, nire iritziz oso garrantzitsua izan da Garazi Nabasekin egin dugun kantuekiko lanketa. Berak esaten baitzuen, talde honetan bada problema bat, eta da oso virtuosoak zaretela. Eta oro har badago kantu maila oso potentea, baina antzerkia da. Eta abesbatza zaratago emozioak ere transmititu nahi izan ditugu kantuekin. Hortaz, Garazirekin egin dugu oso lan potentea arnasketari dagokionez, dikzioari dagokionez, eta harrigarria izan da ze teatralitate maila eman dien ezagunak diren edo arregloak diren kanta batzuei, hain zuzen, haien esentzia galdu gabe, baina antzezlanaren mesedetan, ez? Nik uste dut horrek ere beste geruza bat ematen diola. Kantuak, baina nolabait dramatikoki ere landuak. Garazirekin bai. Zuek ere, ez duen lantaldeaz gain ere ez dituzue edonolako laguntzaileak hartu, kategoria jakin batekoak hartu dituzue. Bai, pentsa 22 pertsona izan garela ekoizpenean
bereziki sorkuntzan, orain biran pixkat gutxiago gara, baina atzean jende asko dago, holtzan 7 lagun gaude, baina ekoizpena dago, banaketa dago, aipatu ditugun profesional guztiak, kantuan, soinuan, argiztapenean, jantzietan, guzti horrek beharrezkoa du antzezlan bat aurrera ateratzeko beharrezkoak dira pertsona guzti horiek, eta zorionez lantalde oso potentea izan dugu eta horrek asko lagundu gaitu bai. Zuen ibilbide pertsonalean, antzezlan honek zer esan nahi du? Zer suposatzen du zuentzako? Ja, ze galdera polita. Hasiko zara zu? Bale, bai. Bai, ez dakit, beti gauza hauei erreparatzen diegu denbora bat pasa denean, ez? Ni momentu honetan banago bira disfrutatzera, ze alde on eta eskasak ditu, baina horrela planteatzen ditu produkzioak arte dramak, eta da hasi eta buka, ez? Guk badugu epe muga bat, bira amaituko da, oraindik ez, lasai, baduzu aukera ikusteko, baina dagoen bitartean ni horretan nabil, ez? Dena ematen, edo saiatzen behintzat disfrutatzen emanaldi bakoitzeko, ze uste dut aktoreok eta antzerkigileok gehien miresten duguna eta gehien nahi duguna mundu honetan da oholtzan egotea, ez? Eta ez da beti erresa, eta ez da beti hain modu iraunkorrean egiten. Beraz, niretzat, suposatzen du antzezlan batekin hain denbora jarraian eta hain denbora konkretuan eta hainbeste emanaldirekin egotea, plazerrutxa da, plazerra. Bai, guztiz ados. Nire kasuan, ni orain dela 2 urte itzuli nintzen Madrildik, bertan urte batzutan bizita gero. Eta aukera oso polita izan da alde batetik euskara hutsean egindako ekoizpen handi eta konplexurik gabekoan lan egiteko. Konplexurik gabekoa esan nahi dut, apustu handia delako. Eta batzutan ematen du euskaraz egindako teatroa, ez dakiz zer, eta hemen, guztiarekin joan dira, eta niretzat ohore bat da olako lantalde handi baten eta olako apustu handi baten parte izatea. Eta gero, beste maila bat eta, ni azkenek urteetan asko ibili izan naiz proiektu autogestionatuetan, ezta? Rol ezberdin asko egiten, aktore bezala egoteaz gain idazketan, eta kasu honetan aktore egon naiz. Eta horrek eskuzabaltasun ariketa handi bat eskatzen du, talde oso baten mesedetan jartzea guztia. Eta oso ariketa polita izan da niretzat, ez? Zer behar du nigandik obra honek, hauxe emango diot, bai, eta bai. Bukatzen joan gara pixkanaka luzatzen ari gerala, baina orain berriro nahi dut zuen saltzaile paper hori ateratzea, eta hitz egin ez dagoen pixka bat, badituzue emanaldi batzuk, aipatu didazu asteburu honetan, baduzuela bat, datorren aste bukaera aldean Gaiarren, eta beste nunbait, konta didazu pixka bat eman dituzuen. Euskal Herri osoan eman ditugu ja 50 bat, ez? Bai, horren bueltan. Nafarroa garaian egon gara ere bai, izan ginen Leitzan, Lesakan, baina justo orain martxoa astearekin bagatoz oso modu irmoan Nafarroa garaira, gure etxera. Asteburu honetan larun batean martxoaren 7an Altsasun izanen gara, Iortia kulturgunean. Hurrengo astean 12an ostegunez Gaiarre antzokian. Badira sarrera batzuk, nahiko beteta dago, de hecho, besaulkien patioa bete-betea dugu, baina oraindik platean eta palkoan badira lekuak. Ostegunez ezin duenarentzat, martxoaren 12an ezin duenarentzat, martxoaren 13an Zizurren izanen gara, Zizurreko kulturetxean, oso leku ederra ere antzezlana ikusteko, oso berezia delako antzoki hori. Eta ia da apirilaren 17an Burlatan izanen gara. Beraz, aitzakirik ez dago, hemen Iruña herrian eta edo Sakanan edo inguruan bizi zareten ontzat, aukera paregabeak dituzue. Euskarazko, nik esango nuke, aurten egin den antzezlan potenteena ikusteko eta ezin dena galdu inondik inora. Martxoaren 12an Gaiarren aipatu duzu, baina goizean ere okerrez benago egingo duzu eskolentzako emanaldi bat. Eta hasieran aipatu duzue, agian izan daitekeela, badituela kapa asko, baina agian izan daitekeela pixkat helduentzako, lanketa badu.
Eskolentzako orduan zergatik egiten duzue eta zer suposatzen du horrek zuentzako? Eskoletaz ari garenean, nerabetaz ari gara, normalean izaten dira, hori batxillergo, 15 urteren bueltan dituzten ikasleak. Nik uste dut, bereziki garrantzitsua dela gaztei kalitatezko antzerkia eskaintzeko apustua egitea. Beti esaten da, etorkizuneko publikoa dira. Bueno, eta oraingo ere bai, badukate zer esan, adin hortan denok bagenituen iritzi nahiko argiak edo bintzat kuriositate bat gauza askorekiko. Eta nik uste dut oso aukera ona dela haientzat. Hainbat geruza dituen artean leku ezberdinetatik heltzen aldiote eta oso harrera ona izaten ari garela esango nuke. Bai, azkenean nik uste dut adin hori izan genuenean, guztiok izan bai genuen adin hori, maite genuen errespetuz tratatuak izatea eta ez eduki edulkoratuak behar dituzten nerabe babuak bezala. Hortaz, oso, bai, nik uste dut errespetuz tratatzeak errespetua itzultzen duela eta orokorrean jendea nahiko kontentu ateratzen da. Bai, oso esperientzia onak izan ditugu, Maialenek aipatu bezala, eman izan ditugulako nerabentzako antzezlanak, eta ni erabat ados nago uste dut, gainera nor naizen banekik identidadeari eta nola eraikitzen garenari galderak irekitzen dionez oso adintarte aproposa da galdera guzti horiek eta zalantza guzti horiek puri-purian daudelako, ez? Eta agian helduok uste dugu irmotasunak ditugula eta badakigula oso ongi nor garen, eta beraz galdera horiei agina sartzeko erreparo handiagoa diogu. Aldiz gazteak garenean uste dut kuriositateak, nahiak, erantzunak bilatu nahi horrek onura handia egiten diola eta antzezlanari heltzeko kriston abia puntua dela. Eta benetan oso aberasgarria dela nerabentzat eta gazteentzat nor naizen baneki ikustea. Aipatu duzu aurretikan, saio potenteak direla. Egun berean 2 saio egingo dituzue, ez dakit gehiagotan egin duzuen hau, baina imaginatzen dut erresa ez dela izango. Bueno, gure aktoreon lan fisikoa da. Mikel Urroz gure lagunak beti esaten du oso lan deportiboa dela gurea, zentzurik onenean, azkenean ematen du emozioak eta, baina guzti hau dago holtzan eta guztiarekin eman behar dugu. Hortaz, bai, potentea da. Batzutan ere, neke puntu batek ere jokoari beste zerbait ematen dio. Bai, askatzen ditu gauza asko. Ezin duzu hainbeste nahi duzuna egin, baizik eta behar dena, hau da, jokoak eskatzen duena, eta, bueno, batzutan ahulezi puntu horrek beste egi puntu bat ematen dio. Hortaz, bueno, aritzen gara, bai. Eta zalantzari gabe nekagarria da, baina beste ogibide askok dituzten nekeak bezalaxe, guk argiak pizten direnean ematen dugu dena nekatuak egon edo ez, eta ez dago horretan alderik. Goizean emanen duguna gazteentzat izanen da 100% eta arratsaldean emanen duguna beste 100%. Tartean, siestatxo bat eginen dugu eta listo. Bukatzeko, azkeneko galdera bat. Zuko aipatu duzu orain zaudela murgilduta, birara eta, baino galdetu behar nizuen, ea badezuen etorkizunera begira bai antzezlan honekin beste emanaldi gehiago, edo, zuen ibilbidean beste proiekturen bat, agian ezin aipatu. Bueno, igual aipatu dezakegu, bai, emanaldi norraiz emanikerekin biran jarrituko dugu maiatzara arte, eta gero udazkenean beste emanaldi sorta bat ditugu, baina tartean aktoreok ez gara proiektu bakarretan bizi, beti izan behar dugu burua eta sorkuntza martxan, eta kasu honetan, badugu Maialenek eta biok eskuartean beste proiektu bat, orain pixkat hazi forman dagoena, oso hasierako egoera batean, Apoloren genealogiak deitzen da proiektua, ikusiko dugu antzezlan bat emanen du honek, ikusiko dugu antzeslanak ze izen eta forma hartzen duen, baina investigazio ikerketarako pare bat diru laguntza lortu ditugu, eta orain ari gara fase horretan, ikertzen gaia,
idazten eta forma ematen etorkizunean aktore bakarrarentzat izanen den antzezlan bati. Eta gaian sakonduz, guk antzerkiaren, magiaren bidez, aukera eman nahi diegu LGTBIAQ+ kolektiboari urratutako memoria eta bizipenei, ez? Nolabait, ebatxi egin zaigu aukera memoria bat izateko, bai kolektibo bezala eta bai individual bezala, bai pertsonai ezagun eta pertsonai ez ezagunei ere, gure identitatea, gure nortasuna, gure ametsak, gure desirak gordetzeko eta izateko aukera ukatu digute, eta guk nahi duguna da, antzerkiaren, magiaren bidez, erritu bat eta festa bat ospatu, ahanzturan geratu diren guzti horiek gurera ekartzeko eta presentera ekartzeko. Hori da, ez? Ze polita saldu duzu, bai. Oso polita gelitu zaio, ez da? Bai, askotan... Polita izanen da ikuskizuna hori. Bai, hori espero, ez da? Bai, askotan kolektiboaren memoria edo kontakizunak oso mediatuak egon dira indarkeriarengatik. Eta la izan da, ez? Errepresio asko sufritu izan duen kolektiboa denean. Baina, zer gertatzen da, ez dakit, nola esaten dudan, zer gertatu da gauza eder guzti horiekin, zergatik ez dira gorde edo zergatik ez dira historien parte bezala kontatu, zenbat maitasun, zenbat erresistentzia, zenbat laguntza sare egon diren, akaso artxibotan geratu ez direnak, baina askori modu batean edo bestean bizitza polit bat bizitzen albidetzen lagundu dietenak, ez? Pixkat hortan ere sartu nahi dugu, ze gauzek egiten dute, bizitza eder bat albidetu. Handi txiki, baina bai, hortik enpia. Eta horrein tokatzen zaiguna da, akotatu, erabaki, paperean dagoen guztia, dena ezin da sartu, dena ezin da sartu, eta, espero dugu bide hona hartzea ikuskizunak. Behar dezuen erako, atea irekita izango duzu hemen. Mi esker etortzeagatik, ez dakit bukatu baino lehen azkeneko zerbait aipatu nahi duzuen. Ez, animatzea besterik gabe nor naizen banik ikustera, aipatu ditugun aukera guzti horiek ditu jendeak, eta zinez merezi izanen duela eta inor ez da aterako deus ere tinteroan utzita, beraz animatu eta holtzan elkar ikusiko dugu. Hoxe. Mi esker Maialen, mi esker Oier eta hurrengora arte. Bai, eskerrik asko. Etxe bakoitza bakarra da, hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eusen. Gaurko eguraldiak ildo beretik jarraituko du, hegoaldeko zenbait lekutan izan ezik. Han, lainoa eta behe-hodeiak agertuko dira tarteka eta baliteke tantaren bat edo beste egitea. Hauts gandua ere ager liteke zeruan. Hegoaldeko edo hego-ekialdeko haizea ibiliko da, bolada gogorrekin. Arratsaldean, kostaldean brisa ibiliko da. Temperatura maksimoak gradu pare bat altuagoak izango dira eta Kantauri isurialdeko giroak udaberriko itxura hartuko du. Aste azkenean eguraldiak berdintsu jarraituko du. Kostaldean zerua hodei gutxirekin egongo da eta eguzkia izango da jaunda jabe. Barnealdean erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak agertuko dira, eta hegoaldean zaparrada batzuk bota ditzake han-hemenka. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da, arratsaldean kostaldean brisa ibili daiteke. Temperaturan aldaketa handirik ez, gora egiteko joerarekin. Etxe bakoitza bakarra da, hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eusen. Hau izan da, gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.